kaixo, arratsalde hon eta ongi etorriak, Urretxuko kulturretxe honetan bildu gea gaur, Zumara Urretxuko bertso eskolak martxan jarriko duen sorkuntza lehiaketa berri hobixo bat aurkezteko, eta nondik nora bere baldintzak eta zintzudien jakiteko, eta azaltzeko jendeari. Eta hortarako bildu gea, bertso eskolako Gorka Janguren eta biok, eta lehenengo beak pixka eta azalduko bizue lehiaketa hau nondik sortu zen, ze ideiakin, ze helburukin sortu dugun, eta gero nik oinarrien berri pixka emango bizuet. Atxaldeon, eta Gorkak esan duen bezala, lehiaketa honi izena jarri dugu bertso sormenerako Iparragirre saria. Gu bertso eskola ezela, ikusten genuen herrian bazegola bertso paper lehiaketa bat, eta hainbat herritan badagola era horretako lehiaketak, baina gu bestera bateko lehiaketa bat egin nahi genuen pixkat zentzu zabalagoan ulertuta eta sorkuntza era zabalagoan ulertuta, ez? Eta hortarako batera dugu lehiaketa hau, eta oinarrietan azaltzen da bezala, helburua da, bertsoa edo hitza oinarritzat hartuta, beste disiplina batzukin nahastea. Eta hori formatu desberdinetan lehiaketa batean azaltzea. Orduan, zer motatako emaitzak izango ditugun, ez dakigu. Eta hori da lehiaketa honek daukan alde erakargarriena eta arriskutsuena igual. Zatik nahiko zabala jarri dugu, oinarrian nahiko zabala jarri ditugu, eta edozein formatutako emaitzak onartuko ditugu. Bertsoa oinarritzat hartuta, bai pinturarekin nahaztuta, irudiarekin, antzerkiarekin, dantzarekin, ez dakigu zer eratako emaitzak izango ditugun, baina helburua hori da, zuzen, pixkat esperimentatzea, eta guretzako ere ideia jasotzea, ez? Gu bertso eskola bezala gauza asko inditu herrian, bai bertsoarekin lotuta, eta baita beste disiplina, ez dakit, arte disiplina, edo beste alor desberdinekin nahaztuta, ez? Eta bai ikusten dugula azken aldian badagola jendea, adibidez bertsolaritza munduti datorrena edo bai hitzaren munduti datorrena, baina beste gauza asko egiten dituna, ez? Ez dakit, musika egiten duna, antzerkia egiten duna, pintura egiten duna, ez? Eta hori da, ez? Eta hori ere bidea emateko eta beraien pixkatere irudimena landuz beraien emaitzak plazaratzeko. Eta horri begira sortu da lehiaketa hau, baita ere esan, Iparragirre sarian izena jarri dugu, edo Iparragirre famatua izan zen gure herrian, eta da oraindik, eta aurten 130. urteurrena den honetan, Iparragirre ere badakigu ez zala bertsolaria bakarrik ez da ere, nahiko titiriteroa edo artista zan bera ere, eta kantaria ere bazan, eta pixkat antzeslea ere bazan, eta gure ustez bere espirituari nahiko ondo lotuta doa ideia hau, eta pixkat horri tiraka atera dugu. Ez dakit, Gorka? Azkenen, Gorka esan duen bezala, gu bertso eskolan badaran baukagu ibilbide bat, ditu gauza asko, bertso tramak, antzerkiak, txapelketak, lehiaketa, Iparragirre sariak, lortu ditugun bezala, narratiba, poesia eta bertso paper saio horiekin, horre pixat laguntzaile lanak eta ditugu. Eta, uste genuen bazala momentua, zerbait ezberdina egiteko, horako lehiaketarik ez dakigu guk Euskal Herrian badagon besterik edo, mitzatain irekia danik ez, horra esan duen bezala, ez dugu, espero gauza konkretu bat, eta behar bate biali izakit, behar pintautako kuadro bat, beste batek bideoklip bat, laburmetrai bat, o abesti baten grabazioa, edo ezakit antzerki gidoi bat, edo azkenen bertso edo hitza oinarri hartuta, hortik abiatuta, pixkat, libre xamarrutzi dugu, baina beti ere hori, sormen hori bultzatu nahian. Eta ezagik, pixka baldintzak eta zeintzu dian, horren berri ere emango dugu aurrerago ere.
Lehiaketa, bueno, lanak aurkezteko epea, urrengo urteko urtarrilean 31 arte luzatuko dugu, eta, bueno, helburua da, lan saridunik edo baldin badago behintzat, edo saria jasotzeko moduko lanik, urrengo urteko gure martxoan bertsoa ziklo horren barruan edo banatzea saria. Orduan, bueno, esan bezala, urtarrilako 31 arte, gaurtik hasita edo garaiontatik hasita, denbora dago lanak bidaltzeko. Maila bakarrango da, 16 urtetik gorako edo zein hartu dezake parte, eta esan bezala hori partaide, bertsoa da gutxien zitza oinartzat harturik, eurek egindako lanak edo aurkeztu behar dituzte. Epaimaiak, eronek egingo du epaimai lan hori, bertsolako kidek, eta beharroko balitz, segun zeintzu dian aurkezten dian lanak, beharra kuadro bat aurkezten du baten batek, beharra kuadro edo pintura ez dakigu gehiagi, orduan kontratatuko genuke beste aditun batzukin edo, baina nagusiki gugingo dituzke epaile lanak edo. Eta gero lanen luzerak eta hori danak gaiak eta dana librea da, hortan ez daukagu inungo loturarik eta mugarik. Eta maitza ere aurkezteko formatu ere librea izango da, izan daiteke paper formatuan edo bideo bat, edo pintura kuadro bat, edo dana alakoa. Eta zer baloratuko dan? Gehien bat emaitzan originaltasuna, emaitza osoaren originaltasuna, eta kalitatea. Eta gero bertso aurkeztuko balia edo prosa edo aurkeztuko balitz, horren maila ere bai. Eta, zer gehiago, importantea saria. Sari bakarra izango da, irabazlearentzat, 1.000 euroko saria emango dugu. Eta, lanik espaldin baleo kalitate gutxieneko batekin, saria eman gabe ere utzi genezake. Lana bidaltzeko nola bidali, Urretxuko Kultur Etxean aurkeztu daitezke lanak, eta, gero hor e-mail bat jarri dugu harremanetarako, edo, e-mailez bidaltzea posible baliz lana, zu bertsotan abildua gmail.com elbidean ere, gurekin harremanetan jartza daitezkete. Eta, esan ez, nik kuadro bat bidali nahi, baina ez dakit nola bidali, orduan itzengo genuke nola jaso edo ez dakit. Behar kami baten ekarriko batek bere lanan emaitza edo auskalo ez. Eta aurkezteko modua, ohikoa ez, goitizen ez betu behar dira lana, gutuna zal batean egilean datuak eta jarriaz eta baina hortan ez dagoela inungo zehari jarriko. Eta sari banaketa esan bezala, martxoan bertsoan barruan egingo da, bertan egingo dugun bertsoa farian barruan, edo segun zein izango urren urteko gitara oendik ez dakik ziur, baina martxoan barruan behintzat bai. Eta bixat, ideia nagusi bezala, hori errepikatu ez, azkenen sormena bultzatzea dela helburua, eta bestelako disiplinak hitzarekin edo bertsoakin uztartzea, hori da pixkat lehiaketan helburua, eta gainontzeko ia guztia, pixat libre eta norberan irudimenan esku. Zai beste ikola... beste gabe, komentatu dugu baita ere, baina gure ideia bai da lehiaketa honekin pixkat aintzindari izatea, ez? Uste dugu horrelako lehiaketarik ez dagoela gutxien ez ditugu asko ezagutzen, estilontakoak, bai daude bertso paper lehiaketak, pintura lehiaketak, bideo lehiaketak, baina hau pixkat zabalagoa da eta badenak nahazteko aukera ematen du, ez? Orduan gure ideia bada pixkat aintzindariak izatea zentzu honetan, eta pixkat besterik gabe, baina komentatzeko, hau izango da hemen oinarrien diseinu hau da, eta guretzako diseinu pixkat originala da, Julen Etxezarretak egin digu, eta honekin nahi genuen adierazi txikitan bazegon joku bat, hor pixkat zenbakiak esan, eta honekin eskolan eta horri folio batekin egiten nuen alako joku bat, non gero pestaina bakoitzaren atzean sorpresa bat zegoen, ez? Eta gu pixkat ere sorpresa horren atzetik bila gabiltza, ez? Ez dakigu zer eratako emaitzak izango ditugun, baina, oinarrien paper honetan ere nahi genuen adierazi espiritu hori, ez? Sormenaren bitartez, espero ezin ditzazkegun emaitzak lortu ditzazkegula, eta oinarri hauek ere pixkat ideia hori azaldu nahi zuten. Orduan, ez dakik gehiagi luzatu gabe. Bai, hor oin arte, Iparragirre saria, baita gogoratu barrak gaur bukatzen da epea Iparragirre sarien lanak aurkezteko, narrazio, bertso, paper eta poesia alorretan. Eta gu lehiaketa ikusi ditugu oso ondo, eta bultzatu beharrekoa diala, baina uste dugu badagola jende bat, guk ezautzen dugu lamintzat herrien, herritik kanpore bai, behar da ez du aurkeztuko sekula bertso paper sorta bat, baina behar da beste bere espresatzeko modu edo beste izan daitekela, ez? Ez dakit, bideo bat egitea, o marraztea, edo ez dakit. Orduan pixkat jende horri ere aukera ematea. Azken urtean ikusi da herrian ere, irudimena dara bilizta lan gauza asko indiala,
Orduan uste du bagola jende bat hor, lehiaketa honetan partatu dezakena eta lan honak egin dezakena. Eta besteria igual animatu jende hori parte hartzera. Saria nik uste sari politia dela, 1000 euroko saria da. Bueno, sari politia da, eta baia, zenbateko partaitz daukagun, eta ekimenak arrakasta egitzen duen. Zai, beste ikola galdera mato bat imaukazue. Alex jaia pentsatzen ze aurreztu behar duen,